Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorri, maiatzaren 16ko saioa dugu gaurkoa, osteguna ere da eta badakizue ostegunero parlamentuko galderak eskaintzen dizkizuegula, baina gaurkoan ez dugu tarte hori izango. Bai ordea, beti bezala edo ia beti bezala, elkarrizketa, gaur bakarra. Atzo Ikergazte Kongresuari buruz hitz egin genuen, Udako Euskal Unibertsitateak antolatutakoa, 3. edizioa, aurtengoa maiatzaren 27tik 29ra ospatu egingo da Baionan. Atzo parteideetako batekin egon ginen, Julen Bakaikoarekin eta bere proiektua ezagutu genuen, eta gaur Adrian Klaberrekin egongo gara. Bere ekimena Iruñeko udaletxeko erloju mekaniko zaharraren zaharberritzean datza, baina berak kontatuko digu zehazki edo xehetasun gehiagorekin gaian gehiago sakonduz. Horretaz gain, horren aurretik Iruñerriko albisteak, efemerideak, egunkarietako azalak badakizue. Az gaitezen. Efemerideak, lehena 19. mendekoa. 1825ean Espainiar Inperioaren Hego Amerikaren gaineko kontrolpearekin bukatzeko prozesuaren bultzatzaile nagusiak, Simon Bolivarrek Boliviako Errepublika eratu edo sortu egin zuen. Askatzailea ez izenarekin ezaguna zen Bolivar. 1985 urtean bestalde, La Faraona ez izena jasotako Lola Flores kopla abeslari, dantzari eta aktore espainiarra zendu zen. Goazen gaurko titularrak ezagutzera. Ibaiertzen jaialdia Sanduzelaira itzuliko da. Ostiral eta larun batean, musika, lantegiak eta beste kultur jarduerak Argaibaiko zubi batean inguruan eskainiko dira. Gobernuak foru lege dekretuaren bidez onartuko ditu sindikatuekin adostutako administrazioko lantegiei buruzko neurriak. 2019an zerbait lanpostutan egongo diren ordainsarien osangarriak eta konpentsazio ekonomikoak jaso ditu. Nafarroako gobernuak langile taldea aldatu du, 37 plaza berri sortuz eta 20 amortizatuz. Basozain zerbitzua eta ingurumen kudeaketa kalitatea indartuko dira bereziki. Gobernuak Nafarroako Doneiako bidearen lanerako plan integrala egitea sustatu du, 2021 baterako baliabideak optimizatzeko. Datorren igandean sortzen jaia ospatuko da Iruñako Biztabila eta Basotxo guneetan. Larun batean Sakanako herri eskolak ospatuko dute Altsasun. Bi ekitaldiak D eredua eta euskal publikoa defendatzeko balio dute. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarrara joko dugu. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Enpresa nafarrak ordutegiaren kontrola ezinegona eta zalantza askorekin jasotzen du. Azaleko argazkiak Pedro Sánchez eta Pablo Iglesias erakusten ditu, Iruñean koinziditu baitzuten atzo baita Alberto Garzonekin ere. Izenburuan Sánchezen esaldi bat. Lehendakaria, txibite edo nazionalismoa izango da. Diario de Noticiaseko lerroburu nagusian, osasunak UPN-ren murrizketak itzultzen ditu, inbertsioa handitzen du eta itxaron zerrendak txikiagotzen ditu. Azaleko argazkiak kanpaina politikoari eskaini dizkiote Pedro Sánchez eta Pablo Iglesiasen bisitak erakutsiz. Gara egunkariko lerroburu nagusian, fiskaltzak urriaren bateko karguei antolamendu kriminala gehitzen die. Azaleko argazkian Pedro Sánchez Iruñean ikusi daiteke, ondoan hurrengoa jarri dute. Sánchezek 2007an eta 2014an bera ezeztatutako Rubalcaba gora aipatzen du PSN-ren aurrean. Hedabide euskaldunak, berria egunkaria lehendabizi. Goian Euskal Herria atalean iskin batean, Aimar Elosegi Ansagazte transexualari buruzko memoria politikoa berregin du Katxalin Miñerrek.
Horren azpian Gonzalo Boye ageri da eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Parlamentari bada immunitatea lortuko du Puigdemontek eta Kataluniara bueltatu ahalko litzateke. Horren azpian, eduki gehiago kulturari dagokionez, umore azokak 120 emanaldi aterako ditu Leioako kaleetara gaur hasi eta igandera arte. Ondoan Euskal Herrira bueltatuz, Euskal Herria atalera, elgorria gehiago zabal ez dadin nola aurrea hartu izenburua daraman edukia. Euskal Herria atalarekin jarraituz, Osakidetzako lan eskaintza berriko azterketa praktikoa ere test baten bidez egingo dute orain. Euskal Herritik mundua atalera, Kataluniako 27 kargudun publikori erakunde kriminala osatzea leporatu diete. Eta amaitzeko bizigiro atalean, bekaldean, jokoa baino gehiago den, fikzioa izenburua daraman edukia. Eta hor, Juego de Tronos telesailari erreferentzia egiten zaio. Egin dezagun aurrera, Iruña herriko agenda. Gaur, Sebas Kristiren Euskal Moneta Elkarteko lehendakaria denaren eskutik eta maiatzaldiaren programazioaren baitan hitzaldia zaldiko maldikon. Arratsaldeko 7:30 izango da, Euskoa Euskal Monetaren esperientzia Ipar Euskal Herrian izenburua darama eta sarrera libre. Ingurumena eta jasangarritasunaren aldeko ekozine zinema jaialdiaren barne gaur arratsaldeko 8:00 Golen Baionan proiekzioa euskeraz. 582 metroz goiti izenburua daraman lana eskainiko da. Goia sarien aurre aukeraketetako bat izan zen obra edo lan hau eta zinemaldian ere lehiatu egin zen. Ituizko urtegia eraikitzearen ondorioak jorratzen ditu. Gaur arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan kantu eta hitza programaren lehendabiziko saioa burutuko da. Kontzertua euskeraz beraz, Peti musikariaren eskutik kasu honetan. Bonberenean zuzenean lana aurkeztu edo eskainiko du eta sarrera libre izango da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratzea beharrezkoa izango da. Horretarako arratsaldeko 7:30 aurrera erraldoien txokora hurbildu Iruñean eta han dohainik eskuratuko duzue. Amaitzeko bihar arratsaldeko 8:00 Euskaldunon biltokian antzerkia euskeraz Euskaldun Berri Kluba izenburupean. Goizan lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeruan laino gutxikin egongo da, erdi mailako lainoen eta goi lainoen tartekin arratsaldean. Gau partean lainoak ugaritu egingo dira eta zerua oso lainotsu geratuko da. Zaparrada txiki ertaina bota ditzake eta zenbait tokitan trumoitsuak ere izan daitezke. Eki osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da hego ekialdekoa nagusituz. Arratsaldean haizeak ipar ekialdera egingo du eta gauean ipar mendebaldera orduan indartu egingo da. Temperaturan aldaketarik ez. Ostiralean zerua oso lainotsu egongo da. Zaparrada txiki ertaina botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak. Goizaldean eta goizean goiz zaparradak handiak izan daitezke. Zaparradak maizago botako ditu eta ugariagoak izango dira egunaren lehen partean. Ipar mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogor batzukin ekaizkuneetan. Arratsaldean haizeak indarra galduko du, temperatura minimotan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Temperatura maximak asko jaitsiko dira. Goazen Iruña herriko berriekin, lehendabizi Noain. Maiatzaren 31 arte trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga borondatez ordaindu daiteke. Ordaindu daiteke dagoneko eta azkenengo eguna maiatzaren 31 izango da. Data hori eta gero 5% gainkarga aplikatu egingo da. Ordainketak egiteko rural kutxara jo behar da. Elbideratuta dauden ordainagiriak data horretan maiatzaren 31 kobratuko dira zordunek adirazitako banku kontuetatik. Esan bezala, Noaingo udalaren web-orrian xehetasun guztiak aurkitu daitezke. Berri gehiago Noaini dagokionez. Julian Gaiarre musika eskolan profil ezberdinak kontratatzeko deialdiak egin dira. Gitarra klasikoa, akordioia eta abesbatzako irakasleak behar dira eta aldi baterako kontratua izango dituzte guztiek.
Oinarri guztiak eta eskariak aurkezteko epea maiatzaren 10-eko Nafarroako aldizkari ofizialaren 80. zenbakian bildu egin dira eta bertan beraz topatu daitezke. Noainekin bukatzeko maiatzaren 25ean larunbatarekin Noain kirolaren jaia ospatzen hasiko da. Kirol egokituei eskainitako tarte batekin hasiko da jardunaldia, saskibaloia jolasteko aukera ere izango da eta gimnastika erritmikoko erakustaldia baita ere izango da ondoren, egunarekin bukatzeko. Programazioa ez da maiatzaren 25era mugatzen, maiatzaren 29an, ekainaren 1ean eta 2an jarraituko du eta. Egitaraua edo programazio osoa udal web orrian zintzilikatu da. Oltzako zendeara pasako gara orain. Oltzako zendean ibilgailuen gaineko zerga borondatez ordaintzeko epea irekita dago. Helbideratu gabeko ordainagiriak dutenek ekainaren 7 arte denbora dute ordainketa hori egiteko. Ordainketak egiteko bideak eta bestelako xehetasunak edo informazioa Oltzako zendeako udalaren webgunean aurkitu daitezke. Gaurtik hasita bestalde eta maiatzaren 24 arte Ororbiako kiroldegiak baratza kritikoa izenburua daraman argazki erakusketa edo esposizioa hartuko du. Jasangarritasunaren inguruan hausnarketa bultzatzea du helburu erakusketa honek. Animatu zaitezte. Txulapainen txanda. Txulapainen ere trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zerga ordaintzeko oharrak bidali egin dira. Ordainketak egiteko epea borondatezko ordainketa maiatzaren 30ean itxiko da. Helbideratutak dauden ordainagiriak data horretan maiatzaren 30ean kobratu egingo dira. Besteak rural edo Baskonia kutxen bitartez ordaindu daitezke maiatzaren 30 arte. Horren ostean gainkarga bat aplikatuko da. Xehetasunak Txulapaineko udal web orrian. Amaitzeko Iruña hiriko berriak. Maiatzaren 27tik ekainaren 1 arte, animalien arretarako zentroak amorruaren kontrako txertoaren kanpaina eta txakurren identifikazioa hasi egingo du. Bi gauzetarako prezioa 45 eurokoa da. Txertoak amorruaren kontrakoak 25 euro balio du, mikrotxipak 35. Zuzenean edo txartelarekin ordaintzeko aukera izango da eta astelehenetik ostiralera gauzatu ahalko da guztia. Eguerdiko 12etatik ordu 2etara arte eta larunbatean goizeko 11etatik ordu 2etara arte. Jabearen nana edo identifikazio dokumenturen bat eramatea beharrezkoa da. Identifikatutako animaliendako txakurrentzako gainera hori frogatzen duen dokumentua ere erakutsi beharko da. Informazio gehiagorako 988-420-980-86 zenbakira deitu edo 010era. Gai gehiago, aurtengo abuztuan Harresia dantzan programa bueltatuko da gauean dantza vertikal ikuskizunak eskainiz. Ekintza honek 8 urte bete ditu Guadalupe Baluarte Basuan, Iruñean, hor gauzatzen bai da. Hitzordua abuztuaren 2an, 9an eta 16an izango da. Ikuskizun nagusia gaueko 10etan burutuko da egun guztietan, baina ez da bakarra izango. Bigarren mailako beste batzuek lagunduko dute aipatutako ikuskizun horieta. Jarraitu dezagun Nafar hiriburuko albisteekin. San Juan de Dios ospitaleak musikoterapia programaren edizio berria aurkeztu du. Ekimen hau 2017 urtean sortu edo eratu zen eta pazienteak eta euren familien ongizatea hobetzea du xede. Denbora honetan 250 paziente lagundu ditu proiektuak 900 saioen bitartez. Nafarroako CaixaBanken kolaborazioarekin garatu da. 10 urte baino gehiago daramatzate biek elkarrekin lanean. Iruñarekin bukatzeko maiatzaren 19an sortzen jaia ospatuko da Iruñean Takonera parkean Euskal Hezkuntza Publikoaren alde. Takoneran izango da esan bezala eta orain Bolondresen bila dabiltzate. Interesatuek sortzenek Iruñean duen egoitzara deitu dezakete 630-11-26-05 telefonora edo sortzenjaia@gmail.com posta elektronikora.
Guazen ikergazte kongresurako Adrian Klaberrek aurkeztuko duen bere proiektua ezagutzera. Atzo ikergazte kongresuari buruz hitz egin genuen, maiatzaren 27-tik 29-ra Baionan gauzatuko dena, Euskal Udako Unibertsitatearen eskutik 3. edizioa partaidetako batekin egon ginen, eta gaur beste bat dugu gurekin, Adrian Klaber. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon eta mila esker, gonbidapen honengatik. Bai, mila esker zuri egindako lanagatik eta gonbidapena hori hartu izanagatik. Orduan, zer moduz egun hauek? Ondo, pixkat estresarekin edo, bada amaiera bai kongresurako, iristen dela data, baita beste aurkezpen batzuetarako eta banago praktikat egiten, eta ere ekainean bukatzen dut. Da, pixkat azkeneko egun hauetako estresa, baina ondo, gogoekin. Bai, denetara, zaude. Bai. Ingeniaritza industriala ikasten zaudelako? Bai, hori da, banago bukatzen gradua, aurten bukatuko dut, eta banago egiten hori praktikak enpresa batean, eta bitartean gradua bukatzeko lana. Eta lan hori izan ere da aurkeztu egingo duzuna kongresura? Bai, hori da. Hartu dugu graduaren lanaren zatitxo bat, eta da bidali duguna kongresu honetara. Eta da Iruñeko udaletxearen erloju mekaniko zaharraren zaharberritzea? Bai, hori da. Proposatu ziguten, hasi ginen gutxi gora bera duela urte bat, eta proposatu ziguten, badago elkarte bat, Jerek elkartea, badela erlojugile familia horren ondarea eta hola berreskuratzen duen elkarte bat. Eta orduan nahi proposatu zuten unibertsitatean, eta esan zigun klasean irakasleak, eta nik hartu nuen lan hau, eta geroztik horrekin gaude. Bada, 1991 arte udaletxean egon zen erlojua. Eta hitz egiten duzu pluralean bat baino gehiago zarete? Bai, gehien bat da egon garelako lantalde bat danean. Teknizismoak eta guzti hori eraman dugu gehien bat nire irakaslea eta biok, bera izan dela zuzendaria lan honetan, baina gero bilatu genuen lantalde bat zaharberritze prozesua horrela eramateko. Ziren lan asko eta bion artean egiteko ezinezkoa zen. Eta orduan bada, unibertsitate publikoko aula dela esperientziatik, jarri genuen hor mezu bat, eta egia esan da, egun pare batean genuen erantzun asko, eta lortu genuen hortik lantalde bat denak bolondresak dira, ez dute zer jasotzen, eta egon gara lanean, iaz ekainean izan genuen lehenengo bilera, eta gero hasi ginen iraian lanean. Eta geroztik egon gara guztiok lanean, eta martxan berriro jarri arte. Zure gradu osoko ikasketak praktikan jartzen edo zer suposatzen du azkenengo lan honik? Hau bada, niretzat izan da pixkat gerturatzea lan mundura eta ingeniari lanera. Hartu behar izan ditut erabaki asko, baita bolondrez hauekin izan ditudan harremanak, izan dela azken finean lanean izango den antzekoa, orain praktiketan ere ikusten dudana. Orduan bada pixkat gerturatzea errealitatera, ez nik uste. Ematen dugu dena oso teorikoa, graduan zehar, baina orain da pixkat gerturatzea benetan gero izango duzunera. Orduan, esan bezala zaharberritzea, esan duzu 1950 laurogeita arte egon zen udaletxean, bai. Eta dagoeneko ez? Urte horretan kendu zuten eta egon zen udaletxeko, bazuten alde zaharrean gordeta, jerantzeko batean, eta egon zen hor, 2015-2016 arte, Jerek elkarte hau aurkitu zuela. Eta orduan, planetarioaren bidez ere, udaletxea eta planetarioak egin zuten, adostu zuten zerbait, eta orain badago planetarioan eta hurrengo urteetan egongo da planetarioan. Eta hori, bukatzen dugunean zaharberritzarekin, jarriko dute planetarioaren atarian, eta egongo da hor ordua ematen. Ez dakit noiz arte, baina etxenez lanean. Eta ze momentuan dago lana? Orain berez badago martxan, erlojua martxan jarri genuen, orain jarri diogu kanpaiaren sistema eta hola, eta falta zaigu pixkat jartzea pisuak egiten du lan 3 pesuekin. Bat mugimenduaren atalerako eta beste 2 soinuetarako. Hemen argazkia, ikusten dela. Hau erlojua, ondo ikusten den.
Bai, Orduan badago hemen, hau da mugimenduarena, eta gero hauek soinuenak. Hau da zaharberritu eta gero. Zer lehen bat zegoen, honetan nahiko ondo ikusten direla, bi hauetan. Hau da, bat zaharberritua eta bestea zaharberritu gabe. Zein da zaharberritua? Hau. Eta hau da, oxidoarekin eta hau da aurkitu genuen bezala erlojua. Desmontatu genuen, zaharberritu eta hola. Orduan orain bagaude zain lortzeko pisuak eta hola, eta gero planetarioak prestatu beharko du atarian ea nola jarri nahi duten, egongo da egituraren batekin jendea ezin eskua esartzeko eta hola, moteldoa, baina alare arriskutsua da, gehien bat jakin da ume asko joaten direla eta hola, seguritateagatik zerbait montatuko dute. Eta noiz akituko da? Hori ez dakit oso ondo, hurrengo hilabeteetan nik uste ez dut uste asko kostatuko zaiela, baina hilabete bat edo bi gutxienez nik uste dut. Eta esan duzu, orduan, hau zure gradua amaitzeko proiektua da eta kongresura ez da dena aurkeztuko? Ez, gehien bat aurkeztu dugu zaharberritze prozesua eta jarri nahi izan dugu ere garrantzia ondare historiko eta sozialean. Ze hau, guk azken finean ingenieria arloatik bideratu dugu dena, baina baita ere argi utzi nahi genuen hau egiten dela mota honetako lanak balioan jartzeko mekanismo hauen eta erlojugile eta egon diren ingeniari guztien ondare historiko eta teknologikoa. Askotan hasten zaigula nondik datorren dena, ikusten dugu igual gaur egun dena elektronikoa eta hola, baina hori lortzeko aurretik egon da kriston ondarea. Orduan, duela urte desente hasi zen ondare hori balioan jartzen, sortu zen erakunderen bat eta hola, eta geroz eta lan gehiago daude hori lantzen dituztenak. Eta zuek hau aurkeztuko duzue poster moduan? Bai, hori da, bazeuden bi aukera, Ikergazte Kongresuan bat poster moduan eta bestea 15 minututako, 15 minutuko aurkezpen batean. Guri gokitu zaigu posterra eta, pozik, azkenean onartuak izan gara eta berdin zitzaigun ja lan bat edo bestea. Pixka zaila bai dela moldatzea, ez? Laburtzea azken finean hau izan da hilabetetako lana. Orduan, poster batera mugatzea dena zaila da. Azken finean hemen ikusten da, ez? Argazki batek ondo ikusteko honek badauka alau formatuan dago eta ala ere pixka txikia izan daiteke. Poster batean sartu ditu dela, ez dakit, 12-15 argazki erraz. Bai, bisuala izan behar da. Bisuala izateko, baina ondo ikusteko eta detaien eta bada pixka zaila bai egin zaidala hori. Eta gero ondo azaltzea, argazki bat ikusita, baina azalpenik gabe, ez duzu dut ulertzen, baina, en ningún caso. Eta orduan, bai, pixka zaila izan da, baina hasieratik, ze baita ere, berez ja artikuloa aurkezterakoan baziren 8 orrialde. Eta izan genituen benetan arazoak hori mugatzeko, ze hasien egin genuen lehenengo froga edo sartzen dena, eta 15 orrialde erraz genituen. Eta hasi ginen mugatzen, eta azkenean aurkezteko azkeneko egunean ja lortu genuen 8 orrialdetara mugatzea eta bidali genuen, baina... Hizkuntzaren aldetik zer moduz, euskara teknikoa? Ondo, nabaritzen da, ez, egunerokotasunean erabiltzen duzuna eta maila honetaran erabili behar dena badela beste mundu bat. Eta baita, bada arazo bat, unibertsitatean badago aukera euskaraz ikasteko, baina puntu batera arte. Guk adibidez, ingenieritzan lehenengo mailan eustu direla ikasgai guztiak edo guztiak batezik, baina ja 2. maila dira pare bat, 3. mailan oraindik gutxiago eta 4. maila bat edo bi. Orduan bada arazo bat. Guk ez dugu aukera ikasteko benetan euskaraz. Esaten da euskaraz dagoela gradua, baina ez dakize puntutara arte esan daiteken euskarazko gradu bat dela. Ze badago mugatuta alde askotatik. Eta gero lan munduan ere, hori... Bai, nabaritzen da... Adibidez, aurten praktikak aukeratzeko garaian, ateratzen da lista enpresa guztiekin eta eskatzen dutenarekin. Eta nik euskalduna izan da eta betidan nik euskaraz ikasita, baita hori da gustatzen da zerbait, ez? Igual enpresa batek ematen badu aukera edo eskatzen badu euskara, ja niretzat zerbait gutxienez begira ematen di zerbait.
eta nik uste dut diestan zeudela 30, ez gehiago, 50 enpresa inguru, eta uste dut batek edo bik eskatzen dutela. Besteak bai garrantzi handia jartzen dute, igual ingelesa, frantsesa, alemana, baina gero euskara uste dute alde batera guztiz, eta enpresa gehiena batzenen hemengoak edo guztiak. Batzen Euskal Herrikoak guztiak eta gehienak Iruña herria eta igual Tutera aldekoak ere asko, baina hori, baina baritzen dela, bere euskara uzten dela alde batera. Zu Altsasukoa zara? Bai, hori da. Eta txikitatik dakizu euskara, Bai. familian edo nola? Familian oso gutxi. Nire familia bada gehiena, nire aitona-amonak etorri ziren guztiak estatuko beste leku batzuetatik, eta orduan nire gurasoak ez zuten ikasi. Baina ni txikitatik ikasi dut ereduan, euskaraz, eta unibertsitatean ere, ni berez hartu nuen gradu euskaraz. Orduan, hasi nintzenetik eskolan euskaraz, lagunekin ere askotan euskaraz. Bai, eta Nafarra zarela, eta azkenean Hori da. hemengo hizkuntza da, Hori eta da. bai. Orduan, eta hau izango da zure lehendabiziko kongresua? Bai, lehenengoa. Badugu asmoa igual, posible bada proiektu honekin edo proiektu honetatik etortzen den beste zerbaitetik beste kongresu edo beste lanetara bidaltzea, baina da lehenengoa. Eta nola espero duzu? Ez dakit pixkat urduritasunarekin, ez dakit oso ondo zer aurkituko dudanean edo nola izango den postera egiterakoan ere egin behar duzu aurkezpen txiki bat. Ez dakit zenbat jende egongo den, ez dakit oso ondo... Zer espero? Bai, hori da. Baina bai, aurkezpenetaz gain ere tailerrak, hitzaldiak eta bar izango dira, ez? Bai, badago, esan da badago oso gauza interesgarriak, bai taileretan, bai igual egin ditzazkezun harremanetan, ez? Azken finean hori egongo da ikerlari asko eta ikerlariz aparte baita kongresura bere lanekin ez, baina bakarrik ikustera joaten den jendea, eta azken finean bada interesatzen zaielako euskarako ikerkuntza, lanak eta gure zonaldetan lantzen dena ikustea, eta orduan baita ere hori interesgarra iruditzen zait zentzu horretan. Nola elkartua zarenan euskaraz egingo duen beste jendearekin, ze mendik aurrera hori oso nahi iruditzen zait harreman horiek lotzeko edo. Ez dakit, igual jakiteko pixkat bagarela asko ere, igual ikusten duzu zure burua eta ez duzuela aurkitzen lanik euskaraz, proiekturik aurrera eramateko euskaraz eta ora, eta ikusten duzu zerbait badagoela gutxienez, ez edo... Bai, motivazio moduan eta ere mugak gainditzeko pixkat zure mundua zabaltzeko. Bai, hori ere oso ondo dago, hau azken finean niretzat bestela geratzen da mugatuta unibertsitatean egin dudan zerbait, baina ez ere egiten duzun edo zer, gero joan daiteke zerbait zabalerago eta oso interesgarria bada baita beste aldetik, ze lan hauek adibidez, bere asmoa bada justo, esan dut ondare historikoarena, hori bada gero zabaltzeko lan hauek, ez? Bestela ez duzu zer lortzen. Orduan hau bada pauso oso garrantzitsu bat, halako lan bat zabaltzeko. Bai, lana eta zure lana ezagutarazteko. Bai, hori da. Bai, zure ekarpena. Bai. Kongresu hau gainera, euskaraz izateaz gain, gazteetan jartzen du arreta ekimen honek. Bai, hori oso ondo dago, justu ateratzen zara, nire kasuan ateratzen naiz orain unibertsitatetik, ia esperientziari gabe zertan, eta orduan bada modu bat zure burua zerbaitera bideratzeko. Baduzu hor aukera bat, lehenengo pauso batzuk emateko ikasketetaz gain. Badago jendea botako duela bere bizitza lanera zuzenean, baina gero ikerketaren moduan kongresuak badaukate kriston garrantzia. Eta orduan, halako aukera bat eta hemendik gertu izatea oso garrantzitsua iruditzen zait. Zure kasuan ikerketara bideratzea erabaki duzu, oraindik irekita zaude edo? Oso irekita nago, egia esan da, bai gustatuko zitzaidan ikerketera gehien bat ikasi nahi dudalako gero masterra materialak eta fabrikazioan, eta orduan ikusten dut arlo horretan ikerketa garrantzia handia izan dezakela. Orduan, bai gustatuko zitzaidala igual ikerketaren munduan sartzea, baina bestela igual lanen batean ere, moduren batean ere ikerketak egiteko aukera ematen didana, baita ere gustatuko zitzaidan. Ez da gehien aukeratzen den mundua ez, ikerketa? Ez, nik uste dut gainera
zaila dela mundu horretan lekua topatzea. Nik uste dut edonore ibiliko dela eroso, igual ikerketan, baina ez daude ez da baliabideak, ez da diru laguntzak jende guztiak horretan aritzeko. Nik uste dut zaila dela. Orduan, errazago da nik uste lanean hastea, gehien bat bukatzen duzunean, gehienok diru gutxi edo dirurik gabe, gazteak izan da, lan gutxi egin dugu, eta orduan joaten zara nik uste duzu zuzenean lan egitera eta usten duzu aukera hori pixka talde batera, ikusten duzu bide zaila, askotan ikuste dut gogorra baita ere, eta orduan ikuste dut errazago dela lan mundura joatea zuzenean ikerketekin hastea baino. Beno, lehenengo esperientzia honekin pozik, ez? Bai, oso pozik egia esan da. Pixkat hori esan dudan hasieran estresarekin justo baderako dena orain azkeneko txanpa, baina oso pozik. Nola izan zenuen kongresu honen berri? Duela hilabete pare bat edo, gradu amaierako lana egin dudan irakaslearekin, izan nuen bilera bat eta esan zidan zegoela kongresu hau, eta iruditzen zitzaidan bidaltzea gure lanaren zati bat, dela ia lan osoa, azken finean zaberritzea izan da lanen zati handi bat. Bidaltzea gara, eta begiratu nuen, interesgarra iruditu zitzaidan eta bidale genuen. Baina egia esan da ez nuen Iker Gazteren berri ez nuen aurretik. Eta kurioso da, Iruñan egon da duela iaz, azkenengo edizioa izan zen Iruñan, eta adibidez nik hori ez nekien. Eta Iruñan ikasten dut, Iruñan ordu asko pasatzen ditut, eta horren berri ez nuen izan, askotan igual ez dakit gure arreta faltagatik edo, baina bai irutu zaidala. Eta kongresua bera ere gaztea da, 3. edizioa da. Bai. Oraindik agian errotu beharreko zerbait ez dakit. Bai, izan daiteke. Eta orduan 27tik 29ra izango da, egun ugari, ze egunetan egingo duzu aurkezpena? Ni lehenengo egunean egingo dut. Bagoaz berez bi ingenieritza arlotik bi ikasle, Julen eta Biok, bakoitza bere lanarekin, baina bagoaz Biok eta Biok uste dut egiten dugula gainera astelehenean. Niretzat hobe, oso ordurik jartzen naiz eta lehenengo egunean goizean kendu eta saitasunarekin gozatu. Bai, nahiago dut. Eta hori, berez bai ditut gogoak, posterra eraman, ze harrera duen ere, niri, nire lana da, niri ondo dagoela iruditzen zait, baina gero ez dakit nola izango den harrera. Nik orain arte pixkat zirkulo oso itxian hitz egin dut lan honi buruz, eta ikusi dutenak, lan egin dutenak honetan, irakasleak, etxean kontatzen dudana, baina gero kanpoan zeharrera izango duen, ez dakit, hori bai gogoak ditu dara adibidez. Eta gainera profesionalen publiko baten aurrean? Hori da, badera jendea, egongo direla hor, adituak mekanikan, adituak erlojuetan eta hola, adibidez, aurkitu ditut, orain Bolondresen artean, badaudela erlojuetan aditu asko. Igual, nik ez nekien hainbeste aditu zegoela erlojuen munduan, nik hasi nintzen eta erlojui buruz ez nekien ezer. Eta Planetonian bertan ere badago lan egiten den beste ingeniari bat dela baita ere erlojuetan aditua, eta orduan nik uste dutan baten bat topatuko dudala eta bai gogoak ditu jakiteko ea ziruditzen zaien. Bai, aberasgarria izango da. Eta kongresua eta gero ze planak dituzu? Ez dakit oso ondo esan da. Honekin bai gustatuko zitzaidan jarraitzea moduren batean. Lan pixkat luzea, baina polita izan da niretzat. Orduan, posible bada honekin, ez dakit kongresuak edo ze bide hartu dezakedan lan honekin, baina bai gustatuko zitzaidan. Eta gero, ez dakit lanean jarraitu dudan, edo hurrengo urtean bai argi dudala, mastera egin nahi dudala, momentuz ikasi eta gero zaukera dauden. Zorte hon eta mila esker gurekin egon izanagatik. Zuei, halako elkarrizketak egiteagatik, euskara sustatzeagatik eta baita guri aukera emateagatik gure lanak aurkeztea, pixkat ere ez bakarrik hau balioan jarri, baizik eta baita euskara eta hezkuntza publiko eta euskalduna balioan jartzeko modu oso ona delako. Mila esker. Zuei. Amaitutzat emango dugu gaurko saioa. Eskerrik asko Saloa Telebista aukeratu izanagatik eta bihar arte.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.